Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Así, Kevin. Vale. Ez, galdetu nahi nuen, badukazuen noziorik, zuek. Noziorik, Izar? Zerrena. Ekiaren noziorik. Ekiaren noziorik. Ekia, bai zertan? Bai, eguzkia, ez? Oso ondo, eta horren noziorik? Claro, Ba, justo gaur. Ekin nozioa. Beitu, lehen komentatu dauta. Ja. Ez alda udaberrian, udabarrian hasiera edo, bai? Bai, justo gaur. Ekiaren nozioa. Gaur Kurdistanen egun handia da. Bai. New Ross. Baina ez altzan izan, ja? Hobez. Agian lehenago hostiatu dira, eta gero ospatut, ez? Pero nik hostia batzuk ikusitut hortik. Agian zarra ziren, ez da egite. Baina urtero da ustot, New Ross. Bai, eguna, bezala. Hori da, bai. Hori porrotxen herrian. Porrotxen herrian. Porrotxen herrian gaur porrotxen herrian urte detetzea. Hor jentea behan buruari zua eman izan dio, egun honetan. Da bai? Bai, hemen adibidez jentia, ez da, imaginatu, proletalgoen izenean nere buruari zua, inok ez dio ematen. O feminismoen izenean nere buruari zua. Eta han bai, han zua ematen diote beren buruari. Bai, edo yankiak ez? Yanki militarrak orain Palestinan alde. Ez ikusi? Alde dauz? Bueno, bat bai. Ja, segon. Bat. Bere buruari zu eman da. Bai? Ez. Bai. Yanki militar bat. Nun estatu batuetan, nuen? Bai, yankiak ohitura dakat estatu batuetan bizitzeko enzakizen batik. Eta behan buruari zu eman dio Palestinan alde? Bai. Genozidan kontra egiteko. Tibetarrak be asko izan dago, ez? Txinan aurkata. Ez? Bueno, bai, hori bai. Hemen ere egin zan, 70, 70. Ez dakit nongoa zan. Nongoa zan tipo. Kabareratxe. Biarritzen, bere buruari zu eman zion errefusiatuen kanporatzea salatzeko. Eta zen hemengoa. Joder. Ez que adibidez hemengo azkapen mugimenduan inoiz eta ez, jenteak ez dio. Eta estilatzen, Ez da hemengo. Agian sustatu beharko genuke zerbait, A ber, nik ikusten du zergatik, atzenean zuk zure burei zu ematen badiozu ezin zara txulo jarri ze gauza egiten dituzun militantziaren gatik. Eta orduan, igual ez da praktikoa gero... Selfia guapo bat, baina gero ja azkena. Eta oso arrizgaua ez dakizu erreperkusioa zein izangoan. Osa, igual... Ez duzu ikusten, gero. Ez. Imagina ez dako erreperkusiorik, orduan. Bueno, batzuk ez dira hiltzen. Agian hemen sustatu sekuna da, hanka baterre. Ez? Bai, baina... Osorik... Gero intxusaren pomada eman behar, horren, bueno, sabesan. Hori ez dakitelako kurduek, ez dela. Bai, ez dela emango zuten. Eta horretik, intxusuaz goitik bera. Hori da. Eta gero zuen munta, gero ja etzela erretzen seguramente. Zara, bueno, Hollywoodeko figurante horietako bat, ez dela. Eta gero, mendik bi egunetara da, Parisko komunaren 150 urte hurrena. Antzitsua. Bai, jakileko, zemaz. Komun bat, edo denen, edo komun guztiak, Pariskoak. Parisko, ez da gehi. Zakizu? Ez que nire galdera gehiago edo lehorra edo bustia. Komuna. Baina, bueno, hori... Bueno, ya 150 urte, seguramente, ondion bustiak ez ziren nago. Ja, bueno. Komuna guztiak? Bueno, lehorran kontrakoa zelakoa. Zera, komun lehorran kontrakoa. Bustia. Bai, bustia. Komun lehorrak, ez dagoena bombia eta hori, ez? Bai, hori da. Bale. Parisen hola hango zian, ez? Oinala 150 o ez? Leiotik bera, ez? Estilo erdiarua, aguas ban. Malagoan, bai.
igual, ez? O senara, hola, dana. Iraltza, osea, komunen iraltza egin zuten komuni gabe. Hostia. Hori da titularra? Ja, bai, hori da titularra, gaurko titulua jazta, ja jarri Hostia. du. Eta komuna zan, osea, komuna zan. Hombre, ez jentean atzan kabitzen hor. Batzuk zeuden kanpo eta kontra. Bai. Batzuk ismo jarri nahiko zioten, eta beste batzuk ez ziren ados egongo. Bai, batzuk esaten dute hori langileen lehen estatua izan zela, beste batzuk ez zela estatua izan. Estatua, Besteako, Batzuk hori esaten zuten, gau anarkistek ez hori estatua etzen. claro, etzen, Hori etzen estatua. Hola gauzak. Ondo. Bai, zimaz. Osea, hori efemeridiak, ez? Ja. Hori, izan zen iraultza eta gero, ez? O aurretik, komunana. Zer holtza. Frantziakoa. Hombre, Gero, ez? Gero. mila betzion. Ja. Agian. Mila sortzireun. Sortzireun. Mila sortzireun eta hirurogeita hamar. Entzun dizute, mila betzion. Claro. Mila sortzireun eta horreta mara segon komunik. Bueno, guztia. Ez? Ez da posible. Ja, ez dakit, ni ez dakit jente horrek... Marsek... Ja, Marzen non egiten zuen kaka. Bai, non egiten kaka. O nola. Zeita bai. Eseita bai, gero komuneko papela ez zegoen, orduan ez da periodiko ze... Periodikoa, Lehen Euskal Herrian hemengo... Horregatik zen hain listua. Kaka asko dingo zulako. Igual beak artikulu bat idatzi, publikatu, eta gero horrekin garbitu. Hori ba. Edo, segurazki Angelsenak izango zen. Euskal Herrian lehen adibidez, komuneko papel, periodiko erabiltzen zen, basarritan taula. Bai. Bai. Bakitzu ez? Eta elefante hau, bai, ez? Papel de elefante, ozela. Elefante? Elefante den papela? Hola, zuko markiak hola zukan izena. Zan hola, ustot bola gris bat. Nik uste dut ikesela baita, igual periodikoan paper... Bola grisa? Osa, bola bat? Hombre, Eta ze joaten zen, bola txikitzen, o bola osoa pasatzen zen HT-ko zulotik? Nik uste zela, en plan, rabiuak bezalakoa, baina papela gogorra bat, eta grisa, eta etzan ondo... komunak etzan ondo tragaiken, eta... Ez da, pitxin bat, papel elefante, egita isakon. Ja. Bai. Claro, garai hartatik geratzen zaigun erlikia bakarra da zutik egiten dian kakatapisa egiten, osea, konketari gabeko komunak. Meaderuak. zuluak. Bai, zuloak. Bai, zulo... bai. Tabernatan, tabernaren bat, Vale. Baina gaur egun... zumaian bat, Bai? moen itxidu. Baina, bat egon. Ni ez dut ikusten gauza horrek, Yes, ez que, ja da, ez museotako gauza bezala. Ja. Praktikoa zan, Bai, bueno, garbiketako. Bai, garbitu behar duenan entzat, bai. Txixa iteko, bai. Kaka egiteko... Hombre, sentadiak ondo manejau biozu, sentadien kontua. Bai, crossfitero entzat, bai, baina... Bai. Beste gizakintzat pizkat okortuta baldin mazoaz. Ja. Hombre, gero hor genero kontuan igual emakumeak privilegio gehiago ikutzue, igual komun horietan. Zo ba? Praktika gehiago, hola, zuek txixa bezala ole jo. Zuen guztela txixa zutik egiten duen. Igual, erozein eskinetan, ez? Imagino, jaixetan. Baina horrean... bueno, jaixetan zue, bai. Bueno, ez baina. Ja, zube horraldo zuen txixa zutik. Claro, gisa. Alda. Hostia, vale. Hostia, vale. Etxetik kanpo, nik etxetik kanpo zutik. Baina txixa jasarritia ikia oso deseraikitzaiea da, maskulinitatea deseraikitzeko modua da. Bai. Bai, baina... Hori komentekin da, bai. Bai, baina, gero eraikitzen duzu maskulinidad alternatibo bat. Ja. Baina... Ez duzu desaikitzen maskulinidadea. Kristona. Hortik azten da, nik uste. Zer, maskulinidad alternatibo bat? Hori, txisa ezeta hain da. Hitz egiten da maskulinidad berrien inguruan. Igual maskulinidad berrien lehenengo pausua da, txixa... Bai, hori, egisa da, Hanik horda zitzen nahi nun, gaur, justo. gaur? Bai. Ostras. Bai. Bueno, ez dakit, nahi nuen zuren iritzia nila Perfecto. defenditu nintzen. 150 urte horrena, osea, que oina aprobetxagu. Bai, komuna, baina gizonaz. Berle, venga. Gaurrekoan, egon nintzen, zu, Kevin, egon behar zinean baserri baten, Moskorkerian, beste 50 lagunekin, txerri baten gauza guztia jaten, horren aitzakitan. Eta ni zergatik omen nintzen? Pues hori da galdera, bueno, porque gomidatuta omen zinean. Antolatzaileak esan zidaten. Ez. Nun? Gure Euskal Herriko auztori konenean, presinkatxa festetan egite dutena. Getarian? Nik ino gezien gomidatu horra, Ez? Ez. Ordan bulo, fake. Esan zian libe. Bueno, vale. Kriston gizurra. Bueno, niri hori heldu zitean, eta zu ez zinean. Osa, zu joan zinen, eta nien nintzen joan. Bai, labur bilduz.
Ni eta beste 50 piko artista. Ta tartean nire alboan ezer izana, pues, zenbaiko jefa bat, bueno, luze joko luke, baina titularra da. Iraultzaz da egingo gizona desagertu arte. Wow. Hostia, ja. Gizona, erran baita, kategoria. Hori, ja. Bai. Osea, ez nindu nakatu nahi. Hori. Iraultzazteko. Bai. Ja. Nik gizontzat hartuta. Ja. Claro, bueno, osea, gizona bere horretan violentzia dela. Burguesia bezala. Imaginatu aldut. Ja. Baina, incluso klaseen berizketaren gaineti dagoen arazo bat, bueno, kontrasan bazela. Hori izan, beria. Nik esaten nion, bueno, pues, a ver, nola defenditzen doa, nik defenditu behar du nik zerbait. Claro, gizona izan da. Gizona eta emakumea eraikuntza sozialak edo kulturala diren einean, aurtik heldu nion, ez nion beste biderik topau. Zan nion, pues egatik ezin dira oiek bi sortu, edo beste txura goiago bat, edo gizon jatorra? Bueno, claro, horrela esan da. Ez nuke pankarta bat egingo gora gizon jatorrak, baina... Ja, igual genero bariko etorkizun bat, ez? Bai. Nun, bakoitza dako bere alde maskulinoa eta femeninoa, edo, no? Edo enazmaz bat. Bai. Horre, esan duzu gizonak violentziak lotuta. Bai. Uste Txina eta India ziala, leku horretan, leku horretan, oso generalizauta, mundu erdia. Bai, ez bai, eta oso, bai, bastante datu hurriak, baina leku batzutan asko aborta iken da jakinezkeo datorren umia neskia dala. Askotan aborta iken da. Orduan ja, hasi da nabarmentzen leku batzutan desoreka bat gizakian, gizartean, hobeto esan da, desoreka bat, nun askoz, kontrako askoz gizon gaixoten dian, nun askoz gizon gaixoten dian emakumea baino. Eta aurre ikusten da, gizarte horrek izango diala askoz violentuauak eta gerrarako tendentzia ondixo egiko dagoia eta bildur hori sortu da. Bai, Txinan? Indian irakurri neben. Hala. Eta dauzela horregatik debekatuta aurdunaldian ikia generoan testak. Eta, generoan Txinan kendu dute ja, ez? Bai, hori kendu. Ume bakarran, zea. Bai. Iba, justo, hor zuk esan zunen gizonan arira, justo kurduak esan daue, azkapai mugimenduak esan daue. Otjalan? Otjalan da gente honek. Por cierto, spoiler, azken argian Otjalanen abokatori elkarrizketa. Irakurri non? Oso no. Sin más. Bai, sin más. Dakiena pizkatez du zer berririk esaten, baina ondo. Justo horrik esan dute matar al hombre. Euren eslogamana es matar al hombre. Bai, euren formazioak dira matar al hombre. Formazioak eskaintzei juste, kurduek, matar al hombre. Eta zergatik itzitute kurduek Rafa Moraren hizkuntzan? Zu garrapo eso? Piskat. A ver, Izar, zu barri inozu. Osa, barri mozu seguramente garrapo zu. Rafa Mora da mujeres y hombres equa, ¿eh? Eta española, oso española, muy española, ¿eh? Vale. Mucho español. Ez da gehi, igual komunean daukate zerbait. Komunean. Hori. Otxalanek behin olako kursillo baten hau nintzen, eta kursilloa zen matar al hombre, eta kursilloan baten zuten zian emakumeak, bakarrik gizonei. Ez mistoa, baina ez mistoa publikoa, baina. Eta ematen zuten hau ez mistoa, baina emakumeak. Eta esan zuten gauza bat, niretzat kontra esan korra zela, ez? Eta alde batek esan zuten. Otxalanek behin esan zuen, hil behar dela, gizonok, hil behar dugu gure gizona, egunean 1000 aldiz hil behar dugu. Hau da, ez da nahikoa behin hil eta jazta jaurrengo egunean, ez? Hori esan zuen. 1000, zehazki esan zuen? Eta gero, aldi berean, Otxalanek esan zuen bebai, beraia hil zuela behan gizona. Nila hil dut. Zeda super... Nila hil da daukat. Zan gaindituta do, A ver, o hil dozu, ez dozu hil. Egunero hil behar 1000 aldiz, o zu super Otxalan zera, o sea. Super Otxalan.
Eta hola, eta nik orduan gero galderan turno etorri zen, eta hori izan nien. Barkatu. Hori, a ber, asuntotxo hori konpondu, eta, sin más, bai, kontra esana, baina, bueno, sin más, eurak ez dute, bai, hori zen zuen, eta gero zen zuen, baina, bueno, sin más. Es que hori oso gizona da, esatia, nik ja hildut nire gizona. Bai. Gazuk egunero hil behar dozu zuria. Ja. Otxalanen alde itzaiteko, aparte, porrotzen antzadakan jende guztia beti gure taldean, bi botazo hori eramanten jakin behar da, Ja. Eta ez dakizen bat urte isolamenduan egon da, denbora izan du. Ja. Ez dakizen bat aldi sakatzeko bere gizona, baina, bueno, antzartuta. Hombre, nik oindala gutxi irakurtzen Izarrek utzitako liburu batzuk antropologian inguruan, eta badude kultura batzu daudela gizonak eta emakumeak, eta aldi berian ez daude botere relazioak, ez? Horren ni afirmazio horrekin generoa derrigorrez desagertu egin behar dira nola baiteko zapalkuntza estrukturalak ez egoteko, igual lehena badauz, Ja. Ahora dos. Igual ez, badaudelako kultura batzuk, existiten dienak generoak, eta aldi berian, daude klasifikazio, euren artean Es que patriarkatu hobe sorrera bat dako historian, ez? Bai. Osa, posible da, insistiu izan da, hori... Unibertsoen aurretik ez egon. Hori, ez baina, gizarte batzuk insistiu zian, ez patriarkalak, eta nun, seguramente, egongo zan berizketa hori gizon da emakumiena. Bai, hori da, eta gaur egun bai, gaur egungo azterketa dia horrek atzen. Bueno, gaur egun edo 20 mendeko ez dakit, bai. Ja. Baina, bueno, ez dakit. Hori dena esango zenioten nire bazkaltiar kideari. Bai, baina esango nion, alba da performatzen humiltasuna. Esango nion. Nola? Hola, untxe nabil performatzen humiltasuna, bezala. Performatzen. Bai, zati bestela, claro, es que performatzen badut txulismoa, imaginau, zuk ez dakatu, hola, hostia, ez dakit hor, Ez. ez? Ez. Es que Giro hortan are gutxi. Ja, ez, igual, bale. Baina ustez bada etorkizuna, genero bariko etorkizuna. Bai, Bai. Teoria kuirraken bastante bandator. Osa, nun bakoitza kontinuum baten kokatzen dan... Bai. Ez polo baten gauza super maskulinoa, ez den super femeninoa, eta norbera dauen hor tartian kokatuta, eta inkluso zure bizitzan barruan alzara kokatu toki ezberdinetan, nola pixmat fluido zela esaten da euskeraz. Bai. Jaria kortasuna. Ez. Ez? Bai? Hora, beste zentzu baten. Bai, aldakorra edo... Vale. Bueno, ez da gait. Ja, hori etorkizuna? Bai, ez? Ja. Guapo, ongo zan. Bai. Baina hori oraina bai, ez? Dano gauz espektro hortan, ez? Leku baten o, beste baten o... Guk edu ikusiko. Ja, guk igual ez. Bai, seguro. Izen neutruena oin modan hasi da jarten, poliki. Neutro? Bai. Euskara dagoenetik, ez? Ia. Bai. Bai. Euskaltzen diak ondala gutxi aproba dago, ez? Izen neutroak. Bai. Ez? Ez hartu gai horrekin... Klar, zu aita txosa, ez? Horregatik esan duzu, ukitu egiten zaitu. Bueno, ni egon nintzen hor, ia epaile batek jartzen dibizena nire semeari. Bai. Bai. Hau jarri genion lur eta... Zakilekin ez. Ja. Epaik eta gero enpatronatu nintzen beste herri batean aberia lortzen nuen. Bueno. Zera, joaten ginen umearekin epaiteiko tiparen gana, ja, mitiko, abertzuk esan behar diguzu guri, nola deitu behar digun gure semeari. Eraman genion beste bat, Hernaniko tipa batek ere lortuztun lur jartzea, porque Alemaniako iparraldean eta Danimarka egoaldean badago didgeriduaren antzeko musika tresna bat, lur izena duna. Eta jazta, hori... Eta tipa bere bio bariokin izan zigun, ondo, baina tresna horren generoa ekarri behar diguz. Gizaita, aztuko bizitzan. Bai. Ostras. Nahiko falikoa zen ez, bai. Musika tresna izango zen. Bueno. Bueno, aventuria, bai. Baina gero abanguardia izan zineten. Abanguardia? Ez horretik borrokatu izan dute, baina, bueno, txapaman gero. Bale. Horita gero niko ina ezagutzen dut jentea, sakildun jentea lur jarri dutela lasai asko. Baina batzuk bizi dute almorrena bezala, isiltasunean. Ni gero zin nintzen, karo, gare hartan gero jendeari galdetzen, digo, hostia, pues izu, karo, baina horitu nahi, zure semeare lur dela. Eta gero esatezu, bueno, bai, baina, Jon Lur da. Porque konponbidea ematen dizutena da, frankismo bezala, Maria eta José, aurretik, Maria Luis Maria. Pues igual, Jon, a la Miren, o pues Jon Lur. Ja. Euskaltzen diako apaizak. Lur Miren alko zan izan, ez? Lur Maria, bezala. Jon Lur. Jon Lur. Jon
Uste, bai, Jon Lu da... Jon Lu. Hola, bai, Jon Lu. Mateu, ez Bai, dakit. onka, tipo gaztetxe Jon Lu. bat. Bai, Jon Lu. Eskatu dizkio lau gramo Jon Lu. Euskeraz guapo dauz, izen komposatuak. Jon Andoni, zagutzen dut bat. Zipaio edo PNV-ko izateko. Ja, Mikel Andoni. Zuk ezagutzen duzuna, ze perfil da? Jon Andoni. Ze perfil da, espektro... Es, ja, bai, bastante eskumatiarra. Ez genero espektroan egin. Ezer? Genero espektroan... Nere ezer? Bai, zenbateraino gizona edo emakumea da zuruk ezagutzen duzun izen kompost. Jon Lur hori... Ez da, umetako, udalekutako lagun bazan. Baina egia da gero eta izen gehiago izan, gero eta eskuinarago zozela, ez? Bai, ez? Osa, eskuinera baldin badaude odol kolorea beste badakatenak. Ja. Oiek. Baina hori da igual oso begirada eurocentrista, ze Vietnamen, Ho Chi Minh, ja hiru izen baten, ez? Baina, seguro dela. Hola. Ez, de hecho, ez Ho Chi Minhek beste izen bat, hori da ez izan eguztu. Más. Oso ondo, gaztiak. Zesan behar nuen? Arroko zean, zesan... Bai. Baskari bertan ere ezagutu nun handitan ze esan nahi duan. Bai? Zuk? Bai. Zuk, bueno, handitan, orain ja... Ja un dia za, ez? Baina benetan handitan. Bai, nire alboan, zegoen tipo bat, badago jende bat, seguro, agian zuekin duzu, eta referente izan zaitezkete, baina bertsolariak abesten, ez, haien artean, bertso bat, bestea erantzun, pim, pam, eta gero, pues, tarteren bat geratzen denean hori zilik, bata eta bestearen artean, bertxotan puta diarik ez dakan norbait, baina nahi du saltxa horretan parte hartu, eta azten da, 50 pikuak entzuteko moduan bertso bat, baina... Publikotik? Ez publiko, dena herri bazkaian, imaginatu. Vale. Eta bat hasi... ari dira hor pim pam, bere maia bertsolari guapo gona zen, ezagunak batzuk. Eta, nik bai, sartzen da, baina inongo, osea, rima eta hori guztia ez dakizta zer den rima. Eta sartu, inongo zehari gabe, Bota, pim, mentxenago eta baitu jargia hor da. Eta hori gertatu zen? Eta talasai, bueno, eta jazta. Eta zan, hau ni, zan bai, lotxagabe eta alduntze maia hori nizbet lortzen badu, nire bizitzan... Gizona zan, ez? Gizona zan. Ni justo hola baina imaginat. perfectamente gero, bere Andrea ere bantzegoen da, pero hemen perfectamente egin dazun. Ni espektruan justo alde hortan imaginat. Ostia, jode, gizona, Jo, nahi torxa burura, behin, sartu noztain kriston peñazua, joteko akordoia instituto zuan aurrian. Institutua borbor... Akordoia jortzen duzu iturgaiz duzula? Bai, igual. Estilo igualakin. Eta joteko institutuan aurrian, kriston peñazua, no sege, eta ni gaina kabrea haute egon nintzen, esenatoki igual 400 pertsona ikusten, eta niondekan institutuaren eguan, neukan 10 urte dorla. Eta ator joteko saluzten, eta ni, eske, nes akordoik, no sege, eta, ator jo. Eta higo esteratokira, eta jone ben. Fa. Eta ja, jetanak hasi ziren kantaik, eta ja ni hildu nintzen. Ondo jokauta, No se ona. Ostia. Pizka mugitu besoak, jendeari, tipo... Osa, hori izan zen zu aportazioa. Fa. Eta hasi ziren, ator, mutile, jete hildu. Ondo izan, ondo jokauta. Agian zara zure belaunaldiko bakarra trikitizaren partez akordoiek ez diduna. Ja... Gauza espainol hori, hori espainolaren inposaketa da, ez? Bai? Gure trikitiza... Trikitiza ez da guria. Bueno, gehiago. Ez da guria. Ez que trikitiza dira, primat... La beti, ez que akordoia da, como oso seri, no sé qué... Enduta Casiano... Jo, eta meliko rollo hori, ez da seixoa, ez? Ja, ez da, jota tristia. Tristia? Pedantia da, Ameli. Bai? Ameli pedantia? Ameli da gizon batek idatzitxako pelikula bat, Hostia! Hostia! Hor tipia, jotea, ai, txiripiti flautika, no sé qué, bai, ai, que cookie, no sé qué, galletakin got. Gaur, nire plana masa oreatzia. Amelik ez du kaka egiten. Ja, hori da. A ver, bai. Oste ino izeneko nola behiratuta. Bai. Eta gero jarteza da ikusten ikuspuntu kritiko batekin, eta... Osa, bukatzen da pelikulia hor tipo bat oinez,
tipa bateri purdixa, beiketan xau. Bai? Bai. Bueno, bai, Ameli. Ja. Bai, Ja, gizon nik- batek idatzitxakoa. Nabararitzen da. Da, ez? Ez dut negan. Eta hau tristia? Bueno, nahi ikuste Parisko soinu banda biakatu dela, eta, ez? Bai, Oin gaina aksinua azten da, betu, aksinua. Ya está, hori agora. Bo, dale ahí. Venga, Meli, hor, pasiek, Pariseko jaletatik, jota empoderauta, behan azal zunixekin. Venga, punkak aitea, Mameli. Venga, ya está, hortxe. Redoto. Nik aurrekoan ikusi nuen pelikula bat, eta pentsen nuen, hostia, hau da, alo Ameli, baina 2.0, baina orduan oin zuk esan duzunan arabera, ja ez. Nire palo. Ez, pobres criaturas. Hostia, gaur jaitsi dut hori. Kontrakoa. Hori jaitsi duzu? Bai. Hostia, ba, Ta? ondo pasatzea opa dizut, Bai? Bai, opa dizut ondo pasatzea. Bai, nik ere bai. Oso ondo, Bai. bai. Ondo pasa sorte hon, ala, ondo pasatuko zunan seinale. Hombre, eske oso pelikula ona. Bai, esaten badizut, claro, eske. Ja. Ez, spoilerrik ez, Esatea bakarrik ona dela ia da espektatiba sortzea, orduan gero, Ja, Ja. ni bakarrik opa egin dizut. Bale. Hortik aurrera, zuk Opa. aldozuna egin. opa, garaka, bai. Oso ondo. Bai. Ameli oso ona da be bai, baina, bai. Baina, pizkat matxista. Da pixkat guilty pleasure, ez? Bakizue guilty pleasureek. Ez dakit zertan. Hola, zerbait plazerra muten dutzuna, Bai. baina ez da politikoki zuzena. Bai. APK eskutuan gozatzen duzuna. Bai, adibidez, umeak iguketea, azalxua biako jako. Bai? Bueno, ne kasuan, bai. Umez ezagunak, loñotiko plaza. Umeak. A ber, baina ez fatzen umeak iguketan kaletik. Hori. Baina, bueno, ez que ni umeak egin lana, ez ditzu. Ostras. Gero eta beto, Hostia, igual, ya, que no. Ezen horrela. Ez, baina ni nau azal xubien alde en general, nahiz umiak ez izan, Osa, azal xubien la hostia dira, tio. Zen zune ikutu inostazu eta piropo gota ostazu azal xubien gotela. Azkeran lixen, nabil. Gaur, obuleina zabitz? Fitxa sartzen, nahi marrekin. Fitxa azo zabitz Hola, en plan, besuak ikuketan da. Bai, aurrekoan autobusean, besuak ikuketan, hostia, katxa zauz, Eta, gero kontanu estan, obuleina zauzen, ez? Bai. Katxonda zauzen, pini bat. Ez baina gaur ez, Gaur ez? Gaur ez ikutu. Ez, gaur ez ikutu. Ez, ni rogatzen dut. Por cierto, horta zai garela pizka rollo sexuala, horrekoan ajearekin denbora izan nuen, eta zen nuen, gozen pentsatzera. Eta okurritu zitzaidan, eta gero zen nuen, hau komentatu behar dieta guai, bari ala dan. Ama Virginia, zautu zuen? Bai. Bai, ez? Bai. Hola, uso batekin izan zula hor. Bai. Bere krasa uso bat zan. Bai. Bai. Vale. Ama Virginia hori, bendala 2000 eta Bai. urte hor movidaren bat izan zuen. Bai, ez? Bai. Pues bera izan daiteke virginitatea sarketarekin lotuta. Sarketa. Sarketa ez da oinatiko, Sarketa esekin, ez? Sarketa. Vale. Sarketarekin virginitatea galdu. Beste, bueno. Kanpotik barrura galdu beharrean, barrutik kanpora galdu duen lehenengoa izango da? Eda bakarra munduan? Arrapatzen? Claro, gaitak esaten dau Jose, dala historiako lehenengo adarduna. Adarrak jarri zizkiola Joseri. Bai, hori. Hori dago. Baina bertxio ofizialaren arabera. Eta nola liteke kanpuan... Nik galdu inez. Kanpuan zer? Kampuan... A ver, es que Ama Virginiak eukien Jesucristo, Bai. Horregatik dirtzen da horrela. Uso batek. Ama izan zelako eta Virginia zala. Bai. Eta gero Josu jaio zen, ez? Nazaretekoa. Hori, bai. Claro, virginitatea galduko zuen, virginitatea ditzen zaio, sarketan... Cojones! Hau txarra, Umea... Paja batin da, plan, hola, busti... Umeatea zenean... Hola alda geratu hau duen, Hola alda geratu? Hostia, ja gehiago gustatzen zaizure historia, Emakumea bat badago, hola, oso bustitza kanpotik eta da, bustitza, plan, katxonda eta bai. Eta gualde... Aldagai asko sortzen dira. Tipuak paja bat iken badago edola eta semena gainien isuri. Sarketa egon barik, alda ordon geratu. Bai, ze. Bai. Nola ditzu? Sexologiak, ¿sabes? Con guri, instituan, bai. Joaten dira hor,
Zapaburuak bidea bilatzen. Bai. Bai, irustako sexologuak ez adozko, bai. Pasau laikela. Joder. Beto. Eta hor arte gaurko sexologia Ez nik asko balioko. Ez nik bakotemen. Gehiago, Bai, bai. Ez que aurrekoan justo ligau inoen. Aurreko neguan. Txutxun, bale, barkatu. Nervioso jarri za? Ez, bai, interesante jarria. Izarrekin? Ez. Aurreko neguan ligau inoen. Eta orduan, ekarriot joku bat. Claro, esatu zenen aurreko neguan da, Atzo? Bai, negua luzea izan dela. Kao, bueno, jau da berrian sartu bat horregatik aurreko, oza. Vale. Orduan ekarri dut joku bat. Ez que, san pixkat pertsona xelebria, ez? Eta alo izar, baina barkatu izar, ez da zuri despreziatzerren, Baina igual zuen xelebriagoa, Putzekin entzan bizera, baina zuen jo guapiagoa. Ez. Hori subjetiba da. Eta orduan ikarri dut hemen, egia edo gezurra esmatu behar duzue bere inguruan. Beak ja baimena eman zidan. Beak bai? inguruan hitz egiteko, lasa hitz egiteko, behan inguruan. Irratean da dana, Bai, hola. Zera zuda. Halako hausatxoak izan ditugu, men. Bai, izan ditugu, bai, horretik ni beti baimena eskatzen du, espada, bestela... Ja sinatuta eta guzti. Bai, en plan, bestela jaleotan sartzen iz. Vale, orduan esango ditut, bere inguruko... Claro, eske, pentsatu nuen, ostia, eske zu hain pertsona xelebra izan da, eske nik ezin dut erresistitu zu irratira ekartzea. Eta orduan, bere ezaugarri batzu dira, eta zuk asmatu behar duzu, egia edo gezurra dian. Vale. Eta nik hemen puntuatu egingo dut, eta zeinek irabazten duen, leia, vale? Ze ondo. Vale, txoin hemen idatziko dut hasi, eta izar, vale. Txoini biletaztean biletuko dut, lehiaketan musika. Vale. Vale, Ja, pista asko mundu zu, Oso xelebria baldin bada. Ja, mierda, enen esan bihar igual. Ez da pixkat, jo, ez que ez da. Ja, bueno, a ver. Vale, ze lehenengo musika jarri biozu? Saber ni ganar, edo, hola. Eso, así. Topatzen badut. Vale. Bestela fondoan baju jarri. Fondo, bai. Eman pirin. Ez hori ez. Hori pepekoa da, txo. Bai, hori bilatuko dute YouTubeen pipi. Eta, lehen lolo bilatu mesela. Vale, lehenengo ezaugarria. Zakit, lehiaketa edo... Striptease. Au, badator Kevin. Vale. Hostia, vale. Vale. Paperik gabeko etorkina da. Ez. Bai. Vale. Komunetan gauzak idazten dituen horietako da, baina, baketxo komunetan jentea gauzak idazten dituela. Baina kasu hontan bere komunetan. Bere komunetan. Bere txeko komunetan. Bai, bere txeko komunetako paretetan gauzak idazten. Bai, zuretzako okea. Bai. Bai. 17 urterekin, seinale batek esan zion ama izan nahi zuela. Seinale? Seinaleka... Zer ikusi zuen, sentitu... Seinaleka funtzionatzen du. Da subietua seinaleka... Bizitza seinaleka. Seinalek ikuste ditu bizitzan. Tipo stop. Izar, zera izazu gertatzen. Hor, zehose gertatu zure barrenean, oso fuerte gertatu izazu. Zuz ez hau seinalen kontra? Ez dakit. Pentsatzen nahi da, bandik. Bueno, esate dut eset. Zu guztu duzu seinaleka posible izango za gaur zutan ni autobusen etortzea duna? Seguru? Bai, ez dakit. Vale. Zer zan nahi duzu seinalekin? Ja, hori da, zera. Hau seinale bat. Ezin da ondo esplikatu, da ikusten duzu, da, vale, hori seinale bat, horrela. Bizino bat, zela. Bai, hola, gauzak... Oso mistikoa. Zehose konexio sakonekoa bezala, hola, garbi egia bat bestela etorreko balitzaizu bezala... Ja, Bueno, vale. Eta mazazpi urterekin seinale batek esan zion, ama izan behar edo nahi zuela, ez dakit, eta urren urtean ama bihurtu zen. Eta geroztik rol horretan diartu. Osa, ama da. Ez, egia do zurraz, matu inbezu. Nire uste zehatzegia da gezurra ez esateko. Ostra, gaina argudioak intagana, Bai. Zu bai. Nire ustez egia da seinaliena, baina ama dala gezurra, orduan gezurra. Vale. Txanik hori ere, karo. Ketamina bakarrik ezaio gustatzen, kokainarekin bai. Ostia. Ez. Ja, galtzen azinez bai. Ostra. Vale.
Oso erligiosoa da, gutxienez 4 gurutze ezberdin ikusi dizkio tonez gero. Hori trampa daka, seguro. Zela trampa? Beste gurutzere beste bat. Ikusi dizkio zu? Ba, ikusi dizkio, Gorputzean? Gorputzean, Bian lau. Marrasturik? baina ez marrasturik ez, baizik eta kolgante gisa. Txintxilik? Bai. Ostia. Bai. Pues ez dakit egiala zure, nahi dut egia izatea eta orduan bai. Bai, zu nahi duzu? Bai. Nahi duzu, bale. Katolika sutsu batekin ketamina farloparekin nahi duena. Hendik ere bai, seinalien eta... Baina, karo, hori egia baldin badan, bueno, ba. Katolikoa da? Vale, hori gero. Nabardura gero. Ez que bestela oin pistak emango izuzu. Ja. Vale, disfrazatuta ibiltzen da. Hostia. Aimar, baina zeinek Beti? izabitz. Bueno, bai, gutxi gara, bai. Ja. Bai, A ber, baina, oza, ez da irain bat. Oza, en plan, jazten dela beretako normal eta... Hori, hemen nabardura, vale. Disfrazatuta berez guztiok ibiltzen gara. Hori da. Erropa disfraza den heinean, ez? Hori bale. Baina bereak gehiago. Berak ditu tematika konkretua bezala. Hostia. Bai, lehengo adiz ikusi nuenean, zen Harry Potteren ambientatutako hori. Eta urrengo gunean Txinan ambientatutakoa, eta aurreko baten 3. hamarkada hemen landran pañoloa buruan eta gauza horrek. Ni jari naiz, pentsatzen non dagoen trampa. Nertu ezago egisa da. Ez que Harry Potterren oso zehatza da, bai, O igual Cowgirl batzutan. Cowgirl. Ostras. Ez, venga, ez. Nik bai. Vale. Eta zein da look horietatik bitxiena? Ez dakit, altzi ditu betaurreko batzuk, adibidez, laneko betaurreko transparenteak lan egiteko, baina beak normal, apaingarri gisa, laneko betaurreko transparenteak. Zuk belarritako daukazu moan hasi, berak laneko betaurreko transparenteak. Naturaltasun... Bai, osoz, bai. Ona. Vale. Alkoholak berarekin arazo ditu. Claro. Alkohola ditu arazo, beak eran... Ketamina eta farlopa batera behar duen pertsona batek, horrekin... Bai, izan lik, Nik ezurra, beak koluke ez, arazoa, alkoholak inez alkoholak. Venga, bai. Bueno, baina hori da modu poetiko bat. Orduan bai. Bai. Waldorfista da. Waldorf, bakitu zer da? Bai. Bakitu? Piskat, bai. Waldorfista. Zuk, Waldorf? Eskola... Ojalá. Pedagogia korronte bat... Artistikoa, la pixka. Bai, artistikoa, natura, artea... Libre. Eta espiritualidadea gustartzen ditu. Ojalá denak egia balira. Nabil petxekien derek zan antzadako da. Zein antza? Derek zan antzadako. Bai jo. Apur bat. Hau fuertia Igual, pertsona egola dia? Ez, ni de palo, hau fuertia ba. Baina, Vale. Bai, tokian dauz. Waldorfista zan. Bai, Waldorfista zan. Waldorf baten ikasitxakoa. Venga, bai. Vale. Bea ikasitako igual ez, Bea irakasle. Jode. Bai. Bai, hasi? Bai. Zu, Eizer? Bai. Vale. Oingo zuetako bat dabil irabazten. Ez daugete empate. Ez. Vale. Vale, atentzioa ematen dio hemengo emakume zen gizonek zenbat hile dugun gorputzean. Eta ez genetikoki iletsuagoa garelako, kulturalki iletsua garelako baizik. Batez ere euskal komunitatea zari zen. Hostia. Kulturalki iletsuago, ez genetikoki, kulturalki. Horrez esan nahi du, ez dugula hilea inbeste kentzen. Euskaldunok. Eta, bueno, batez ere, gizonen kasuan ere atentzioa ditzen zion, emakumeen kasuan hilea, en plan, emakumeak igual imaginatu, hanketan hileak, eta besapean, ez? Ni de palo, hemen todo kiski de pila jenda. Bai. Euskal komunitatea. Bueno, euskal komunitatea. Jakin minorizatu, txikitu... Justo hori. Bai, ez que esaten duna egia da, baina... Gezura esan ziteken, bai. Izar. Ez nire ustez egia da, baina esaiozu pixkat irekitzeko begirada eta euskal gizartea orokorrian. Nik esan behar diot hori? Begira irekitzeko? Esan duzu euskaldunok orokorrian, ez? Garela iletxua kulturarki. Beakola esaten ziren. Zuk zu izango duzu, Izar? Bai. Ba, nik ezet, venga. Vale. Pero erroskulatu behar dut. Ez baina hola, okerro xabezkiak, atxean xabezkiak eta. Stalinekin komunean minimoki gauza bat du. Jaioterria.
Rusia da! Rusiarra da! Bueno, edo... Berago, ez? Bai. Bai. Georgia. Zu ustez? Bai. Hombre, katolikoa... Eta hori, pues, izan zi... Venga, vale, bai. A ver, Bai. Zu bai. Biok bai. Kao, eske biok bai etzaten bozue, hor empatea zabitzate elikatzen, baina... Ez esan duzu bat aurretik zegoela, orduan, bueno... Baina, kao, biok gauza berdina erantzun da, berdin jarraitzen duzu. Bai, zimaz, hori. Ez, a ber, katoliko ez dut esan denik, Ja, gurutzan. Baina nik galdetu nion, izuz, zu katoliko eza? Ja. Eta beak esan oztan, ez, eta orduan... Molatzen dio. Gauza honeganak ze, eta beak esan zidan, ni erlijio guztietako naiz. Vale. Behan gaina ortodoxua. Hori zinezko da, baina. Ez? Ja, eta, kao, eskenik esan, bai, eta orduan ateua zara bai, eta... Hori religioa? Ja, hori ez da religio, ez? Mierda. Ni jo nintzen arrapatzea, baina, Bueno, ateismoa da religioan, ez dakit, sistema igualia sartzen da, ez? Bai, de puta madre, orduan ondo inuen, ez? Jode, beria azten garen antolatzen. Aie bezala. Ez? Ja, Eliza bat sortzen. Ni aita santuaren ordezkoa. Ateoena, Vale. Hora nahi bazuzuk. Zu Jesu Kristo, horrela... Ni Biblia daukat, ja. Ni zen... Jesu Kristo ateo. Eta izar, ama Virginia ez... Vale, hori da. Ez que zaten daue... Ama ez Virginia. Ama ez Virginia. Bueno, zuk ino... Hori, ni ez Virginia. Etza... Ni de palo. Ama ez Virginia. Etza ni de palo, ez? Ni de palo. Baina, hori, ateismoa, esaten daue batzuk, ateismoan jainkua dela, ez jainkoa. Orduan, gure bozu ez sinistu ezertan, agnostiko esan bizaren. Vale. Hori. Orduan sinismen sistema da ateismoa, ez? Osa, sinistu egin duzu. Hori. Jainkorik ez dauela, ez? Hori da. Kontrakoa behar du. Bere burua berrafirmatzeko. Jo, ni Biblia moan jarriko nuke, Bakunineko baduka liburu bat, Dios y el Estado. Bai. Hori, Biblia moan. Bakunin ere Rafa Moraren laguna zen. Egitzen zian hor eta erakatsi zion. Horrein ezagorria zera gauzak kategorikoki eta zurrunki eta zuzenki eta bortizki izatea. Hori da... Bueno. Ez. Vale. Vale, jarraitu ingotoz, Vale, beste ezagorria. Venga, vale. Hau igual, pixkat listilloaren egitea da, Barkatu. Homo georgicus existitu zela nire bidez enteratu zen. Pues... Homo georgikus desentzu dira horre. Hori jakiteko itxura guztia da, kaso. Bai, homo georgicus gizaki mota asko ondia, ez? Eta gizaki mota bada, eta deitzen diete homo georgicus. Eta bea georgiakoa da. Eta galdetu nion, eta homo georgicus, eta ez zukan iderik, ez? Stalin georgiakoa za. Bai. Urrengoa, bere iritziz euskara gaztelania baino sakonagoa da. Baina ez daki ez bata ez bestea. Sakonagoa. En plan, euskera, sakona... Ez dakiz bat ez bestea... Bai. Txoen, aurreko ze, homo georgikus, hori ze... Homo georgikus... Bueno, berdin da, ez du... Homo georgikus... Hori bai, nik ere bai. Nik azken hau ez. Hostia, zer da. Azken hau ez, zuk azken hau? Nik bai. A ber, berriro esan azken hau? Bere iritziz euskara gaztelania baino sakonagoa da. Bai. Zustez bai, hostia. Bueno, eta? Vale. Zein da maitza? Geratzen dira? Maitza dena bilezaten. Falta da bi falta dira. Venga. Bera eta bere lagunekin nengoela eta bera eta bere lagunekin nengoelako lehen aldiz Euskal Herrian heroina eskaintza baten testingu izan nintzen. Ostras, hain marzenek izan. Bai. Gamelua, etorri zen, gamelua. Donostiako nabardurak esan nabil. Horiek alda izan. Bueno, Donostin gamelu asko do. Bai, ez? Ez duzu... Vale. Bai, egisa. Zu ustez egisa. Bai. Ja. Orduan, gameluak jakin izan zuen irakurtzen, jende mota bat, eta hau jende mota hori eta, oza, bere irakurtzen. Egun hortan ze tematikatu gaik izan. Zela? Hori da. Egun hortan ze tematikatu gaik izan, ze jantzi. Hortzi gabeko txandalismoa. Ez, normalito uste dut, normalito. Nik ez. Nik bai. Nik bai. Vale. Eta azkena, koloniak, makillajea eta kuartzoa gustatzen zaizkio. Kuartzoa? Kuartzoa harriak, mineralak eta... kuartzo. Bai, mineralak, energia, bai. antrazita, jo que sé...
Zu bai. Bai. Zuk ia guztiak bai esan dituzu. Ja, claro, errezenea, Zeran claro. dut ezetz. Claro. Esan dut ezetz. Ez Bai, dakit. baten Baina bat. ez. Hasiera, baina gero ja esan duzu, hau seguro dena gia dela. Hori. Claro, hori pentsatu zu. Bai. Hori pentsatu zu? Hombre. Esa da. Hostia. Vale, orduan? Bai. Zu bai? Ez, Bai. venga. Kuartzoarena, bai. Ni ez eskoa... Vale. Vale, emaitzak esango ditut? Bai. Bai, guztia zen egia. Guztia zer? Bai, guztia egia. Dena egia. Bai. Zuk egia. estrategia oso ondo asmo, bai. Joder, que eso... Bai, Izarrek irabazi du, hasi. Egin du, bai. Izarrek Ondo, Izar. 13 puntu eta hasik 8. Hostia, Ez. paliza, osea... Berak 13, ni 8, eta zuk... Georgiakoa. Zuk... Tibilis. Esan duen guztiakin Georgia geratu zaizu. Es que nire esan dutena Seguro. Armeniakoa, ¿sabes? Hostia! Eta pegauta dauz! Armeniakoa. Ala! Kaukaso, bai. Bai. Hostia, orduan zu bat dituzan rollo hori. Ez, diferentia zan. Txupituekin zer relazio zeukan, zureksek? Txupituekin. Ez zagoen eraten problemak zeukan... Eranakin. Ez eranakin, ez beste gizako batzuk. Baina, bueno, bai, ez... Joder, Kevin, bai. Bai, ez personaje. Zela dako izena, hemendik agur bat bota. Ja, ez, bale. Ostras, Bueno, ez dakin ondik hasi. Ez, Nondik amaitu. bukatu da, ja. Hau izan da. Ja, bueno, bukatu da zuretzat, baina... Bueno, Bai, ba... nik uste gombidatu behar duzula, arazoa da... Bueno, Bai, ez euskara ez kastelanez. Kaukasoko hizkuntza... Bai, apertxik bike, ti biritke. Hola, ez? Hola, gozo zeuste dela. Bai da, Errusiarra bezala, baina nik hori esan izan dio denean, ez da gustatzen. Seguro ez. Errusiarrekin ez da ondo moldatzen. jende hori. Bentsa ez. Ostras, zure personaje historiko favoritua da Lenin, ez? Bai, egia. Hori zaizatzu. Ez diot esan, ez uste dut, ez da roi hortako uste dut, Ja, Ez dipegatzen. Behin Stalin komentatu nion, eta ezagutzen zuen, eta, bueno, zimaz, Ja. bai. Mesedez, bueno, esan menun ekartzea honea, baina, karo, Hombre, bueno, zuk ligatu baldi mauzu, berez, a gaztelania ver, eta euskera tartean egon gabe, teknikoki ez du ligatu, Nik ez du ligatzen, behar ligatu neuni. Bai, nik ez du, ni naiz ente pasibo bat, bizitzan doana, pasibamente. zuk jartzen zara hor, Bai, ne libidoa barruntz daukat, ez daukat kanpolun zorroan ezin ez erlazionatu alteridadearekin, baina beste bat edo kurutzen basio, hostia, bai, ba, orduan, eta nik esaten badut, bale, ez da. Ja. Jo, baina bera zuregan fijaitia, horrek zuregatik basko esaten dago, Ja, eske nio esaten, holako peina negatik fijaiteko nizeakot, ez? Osea, hori igual, ikusi jako noen, hori ikusi horreko zauza da, ez? Hostia, Ez que zube batzutan nahiko tematiko gazte zara, Bai? Hola, dako zun paiazo horrek. Hostia, igual gauza hori diane proiekzioak nabil ikusten behangan, eta igual nidakon movida horri danak. Que también eta zuk ez dako eso, ez? Ez, tamén. Eta bar. Ja. Bueno. Jo, Hostia, Persona interesgarri xa. Aspertu etzara ingo, ez? hori seguro, gure ez. Gure ez. Mesedez jarraitu bide hortan. Bai. Redio. Bueno, a ver. Es que ya, beitu, horrekoan joan ezinen, eta gonbidatuta zonden, baina ezinen gonbidatutako Baskari parranda hortan, han zeuden, agian zagutzen zuen, Austura Metabolikoa, podcasta. Entzunda, baina entzunda ez. Haiekin barre batzuk egiten. Bada motzean bi gizton ingurumena zerbetan horrela fuerte pentsatzen. Ordu bete eta erdi, traktorea salgatik eta edien kalera, Hala, klima, basoak, irigintza, eta hola, batipa, kimuako militantzia... peña hori. Bai, zazpi sortzi horiek guston entzungo dute. Orduan, oso jatorra, opa, gorka eta odei. Bainetako batek esan zigun, esan ziren, berandu egin gure buruaz bakarri zitziten dugula, nik esan nion, ez. Gure ligeen inguruan be bai. Gure asmoa da hortik arago jotea, baina, karo. Claro, gaitasun euki behar da, bai. Espitxago eta gero norberaren rolla, ez dakit. Zer esan, gorkari. Ja, ez, a ber, nik gorkai esango nikokena, a ber,
Vale, hori izan daiteke. Irakurtzeko lerro artean, agian. Ez? Hori da. Hori izan daiteke. Hori alde batetik, beste alde batetik. Claro, eske igual, beraiek hitz egite dute larregi beraien buruaz ez beste guztietaz. Igual, Austria Nik uste dut esaldia dela, lehenago bukatu behar dela. Beraiek hitz dute larregi. Bai. Ez da. Ja, eta gure rolloak kontaiten pin bat orokortu, universaliza egiten da gure problemak, ez? Hoi da. Purtsu bat. Hori da. Egiza, ingurumeak indaola bezala asko... Ez da sartzen. Ez que hau bezina izan kajon de desastre bat, hor danetik. Joder, ni lau horri ikarri ditut hor movia pila zeudela, eta... Azken aldeon, eta hori gaur, tor... Tor, hostia. Ez duela, ezer txore esan. Kabro, jagori begira, sandwicha jaten. Ja. Eta orduan... Du ez da ipato, gaixoa. Apator. Eta bere bizkarra okerra. Eta bere bokadilloa. Nik uste dut, berandu egidala kapitalismoak 20. mendean egin bazuen oso psikologizatu bezala egin zen, eta nia instituzionalizatu bezala, oza, de repente niak kriston importantzia hartu duen, ez? Ni ne bizitza, eta nire zauerriak, eta ni olakoa naiz, eta hola. Eta orduan, berandu egida horren adierazpen bat, zer, geizki? Osea, ikusteko zertan kapitalismoa, entzun berandu egi. Hori bala, hostia. Hori da, eta boskatu etxe bildu. Hori da. Ez? Bai. Por cierto, Lester Ator, bueno, ez gara sartuko meloi hortan, porque ez dugu demora maten. Ni zipaio buruziten nahi, no? Ja... Itzein. Zesango du, ba. Ja, pixka eskutatik joan zai, ez? Eta zerrana, eta porrana, eta... Ez, foa... Azken aldean pixka, ez? Ez que ni... Eta gaurko notizia... Bueno, ni berandu erentzako albiste bat, hori bai, aipatu behar, no? Baina, hortan ari nintzela bitzen ikusi dut, Gasteizen, Zigorarloko bigarren zenbakiko epaitegiak, erabaki dula, ertzain bat iztipaio deitzea, deleznablea dela, hola, ertera zutiko dugu, baina ez delitua. Beraz? Pues... Lagunak? Aurrera. Berandu sortu denetik erabiltzen dugun definizioa, pues oize. Roia da, kutxin parrandan dela, pues batek eman zion iztipaio bati hosti bat, eta alboan zeudenak, pues aprobetxatuko zuten da, zipaio, eta orduan, hostia eman zionak 5.000 pavo, ia 6.000 pavo brendu behar dizkio, zipiari, baina beste biak, bakarrik, iraindu, iraina zelakoan zipaio, eta alako zaren bat ezea, zai libre. Ez da iraina orduan, da deleznable. Da deleznable, bega ni deleznable izaten bizitzan tan... Zu bagetu, ez? Posi bizitzen. Bai. Jatorriz, zipaioa ez dian Indiako polizia, Britainiako imperioaren alde ikenen. Kolaboratzen zutenak. Hori, azkena ez da irain bat, da buskat. Gauza objetibo bat. Eurak sentiu bidea irainduta, hori izan ezkera. Soldado indígena a merced del estado opresor. Hori. Baitu, akizu zintzu dien deleznableak, badakizkidean zenbaki zehatza Euskal Herrian zenba dauden. Zehazki, Baiza. 1.240 lau. Bat bi lau. Eta ez aiatu orain izkiekin trukatzen. Vale, eskineton rolloa, ez da. Ez da 1.240. 1.240 lau, argo izan, behitu dudanean. Oie dira, 1.240 lau zu normal, zu normal ez da politiko gizu. Ez, deleznable. Ez, 1.240 lau zipaio frustratu edo denbora libre gehiagi dakaten konfritero batzuk. Julian Jantzi konkiz berriro aurkeztu desan, sinadura bilketan izen eman dutenak, sinatu dutenak. 1.240 lau. Ertzain? Ez. Bueno, 1.240 lau hietatik 600 zipaio izango, ja. Ja, ez da tipo horrek aurkezten, movida hori? Ez, Espainiara joan zen. Oin, Espainiako hori da hau, eta Euskal Herrikoan ez? Ustut ez. Vale. Jendea... Ja, jendea Julian nahi du, ez? Naitzuliko da. Bai, ez da inoiz gun, beste programaren bat eman diote seguro. Claudio Landa bezala. Konkiz, Euskal Herriko, ikur bezala, Julian Jantzeri gabe. Jo, ez que da Euskal identidadea konkiz gabe.
Es que, ya, izena bakarrik ez, el conquistador. Eta gaina grabatzen da Ameriketan. Ego Ameriketan. Gu konkistobak izan ginen, oza, da, en plan... Da, rollo, oso deleznablia. Oso. Deleznablia. Oso deleznablia. El conquistador. Arrazoi osua. Hombre, baina hori gertatzen da bai, zapalduak diren herrietan adibidez, zapalduak nolabait hartzen dutela, nolabait esateko horri, movida psikologikoa bezala da, eta derrepente zu bihurtzen zara zapaltzailean parte bezala, horregatik bilbotarrak olako txuluak dira. Ja. Zela konkistoak izan dian, entzen dugu diala, bai, igual danak ez. Bueno. Ja, igual danak ez. Ez, bale, ez, danak ez. Zeratik ez? Igual. Bai, vas. Ze horritu zara, Barakaldon jaio naizela, eta beria regulatzen ere zinean momentuan. Kau, hasi nintzen zen, Bukatzen, hostia. Ja, baina nun bukatzen da bilo, claro, eske... Bukatzen da, zaurrotzan. Eta gero ezten da Barakaldo, hostia, bergauza. Bueno. Galdera, atzera bukatu zen azkenian jantzi eta konejon asuntua? Jantzitako... egia da, hori izango dute, bandik epaiketa edo... Ja, bai, ez? Tipoak esan zuen demandatuko zula, baina... Ez du demanda bondio. Zauskalo. Ja, igual esan egiten da publikoki eta gero pribatuki ez. Hoi aukera bada, ez? Julian Jantzi... Mehatxu bat izan zen esaten duen orduan. guztia ingo balu, ez luke denborarik izango, hori, un puta guztia dago izketan, ez bada telebistan da, Twitterren, o bestean, o... Dalako rollotan. Ja. Itzen goduna, baina kalean da, hori bere denbora ematen digun. Dani Alves, bakizu zein da? Bai. Kaldia, Zut bai? Bai, €1.000 eta kaldera, ez? Ez dakizu zein da. Guazen atzerago. Bai, Dani Kevinen aurpegia. Bai, mesez, lagundu. Futbolari... Lagundu neri eta neregin bat egiten duten publiko zaba lorreri. Publiko ignorante eta tonto hori. Ignorante, ez kasu enten... Futbolari bat, ola inamena, horrazkeria, ola txorongo batena. Zakizu zein dan. Hori ez dutan ekan. Ez daki. Egia da. Ez daki, nik argia irakurtu eta argian olako gauzak ez dira agertzen. Hostia, hau da, argian propaganda oso gratuitua, eh? Bai. Argian argiak ordentzen dezulako. Bale, klaro. Trena. Bai. Barcelonan jokatutakoa, beste... Brasilgoa, pizkatxo lopotilla. Bai, oso... Eta kontua da, gau batean, seguraski beste gau batean, gau batean emakume bat bortxatu zuen diskoteka baten. Eta normalean ez bezala alako jendeari, kasu enten harrapatu egin zuten. Eta epaiak laburte eta erdiko espetxe zigorra jarri zion, 14 hilabete egin ditu espetxean, eta bain iztarrak esan bezala, kilo bat ordainduta, atera da behin-behinean kalera. Eta batzuk hasi dira oso akuratuki ondorioztatzen. Berak gutxi gora bera dazka, 52 milioi badago atari bat, atari, ditzen da, Celebrity Network. Dedikatzen dena famosoek, zenbat pasta dakaten kalkulatzera, auskalo, nik ez dakit non ikazten den, bueno. Zenbat kobratzen du, ze etxe dazkan, eta hola. Bai. Posalbezi 52 kilo. Orduan, bortxaketa batetik erdi libre geratzeko, kalera ateatzeko, bere diruaren 1,82 ateatzen da. Gutxe bere horrendu dula. Beraz, nik proposatzen dizuet, orain hartu segundu batzuk, zenbat pasta dakazuten, eta zuei zenbat pastatan, ateako zitzaizuen erdi doainik, emakume bat bortzatzea. 1,1 esan berriz? 1,2. 1,2. Zuizateko 1,2, mango izugu. 16 euro. 5.000 euro, nahi. 5.000 euro. Ni 5.000 euro. Aiza, 6 ez, 100 €5.000. Ni 5.000 eurokin talegotik kanpo. 5.000 euro? Osa, ja esan interesat. 5.000 euro dako zu? Txoin. Kilo berdi dako zu? Hostia, jo badakiz ergatik etorri zen georgiarra. Bale, ez, bosteun, orduan. Orduan, bosteun? Nei bosteun. Niri atetzen zait bosteun, bai. Gutxo gara, bera. Niako togo eta 19.000, eta piko. Orduan... Ez da ki, Ni hola gabiltza, bai. Hostia, zuta ni orduan... Antzeko. Ni bai, ikusi orduan gizon bat, zurixa... Umea dazkatenekin, duna ez duan gastatzen, ez dakiz ez dan gastau, pues hori juten da. Inoizkoa beratzen. Eta nes baiten, pues oize.
Euskalo. Agian 500 euro behar ditugu justizia liberteko. Ja, ostia, ondo, Orduan, sin más, kartzela fatia ez da inbesteako. Ez da inbesteako. Hori ba. 500 pavotan. Edo, bestela horrekin ere lotuta, epaile batek urtebete eta 9 hilabeteko espetxe zigorra jarri dio gazte bati, okindegi batean, zer lapurtegatik? Baget bat. Bokata bat. Hori da. Eta zenbateko espetxaldia? Urtebete eta erdi. Ez, urtebete eta 9 hilabete. Eta honena da epaiaren arabera, gazteak bokata aberasteko asmoz hartu zuela eta ez goze zelako. Eta gainera jartzen du sententziak ere jasotzen du lapurreda egiteko erabili zuela tresna arriskutsua. Bakizu zein zen. Lata baten 1000. Mitiko, Bai. eta gero geratzen dana. Hori? Egia da, agian batzutan Espainian moztu ezakezula horrekin, bakizua. Bai. Ze moztu? Latan goiko egitezunean da goian geratzen da 1000, lengüeta. Bai. Pues horrekin joan zen bokata lapurtzera. Murtzian. Baina rollo atrako o rollo lapurtu, normal? Lapurtu, oza... Lapurtu? Lapurtu, bale. Bueno, Arbokadioa bokata lapurtu. bat. Baina hola, atrako bezala, oza, en plan, hemen hago, oza, en plan... Bai, gutxora, bera. Explizituki. Explizituki. Bale, bai, Okidei batea sartu, auskalo, pues, tipo... Horrekin joan, eta, nei bokata bat, hola. Bai. Baina violentziari gabe. Gero tiparen hitzak ere okindegiko zerbitzaren are agertzen zan horretaz. Bueno, a ver... A ber, lata batekin auzo batean ez dut ezagutzen zula horretik, bai... Eta gainera edanda zegoen. Eta horregatik jeitsi zioten epaia. Urtete eta 9 bokata baten truke, eta lare, jeitsi zioten. Epaiaren izena jakine bezue, edo zertarako, horren batean topatzen bazue kalean, eta nahi badioz esan, aupa Ricardo Ñañez. Ñañez. Pues jakiteko. Vale. Ondo. Horretzen ez, Bilboko lagun batek 15 urte jan zituen autobus bat erretzegatik. Bai, ez? Beraz, parrillan egindako autobus batek balio du 9 bokata inguru. Edo 3 emakume bortxatu. Hoize kontuak, lagunak. Dani Albeseri baja uinotzain, edan da zegoalako, bea, ez? Ba, ez que hori hona da, Ja, hori hona, bai. Jota pedo jarri eta erosen gauzein. Bueno. Ba, aringarri. Zure rollitoak ez, edan da zuen egingo. Zatik ez? Ez honik egiten, ez? Ez, baina... Honik ez dio egiten, baina guztien zaio asko. Ja, bueno, honik alkola, Bai, beak esan du zerbezerak ez daukala alkola. Osa, ja, ez que da nivel Rusia. Ja. Da nivel Rusia. Bakarrik hori esaten badiazu ez zaiola gustatzen asko. Bai, nivel Rusia ulertzen da. Bueno. Anik agur esan behar nuen. Hori. Bale. Esan nuen, ordu bete eta... Beti motz. Beti motz, eske, etorri zaenetik, hau da, supererraz egitea ordu bete, aizar. Gauzak dien bezala. Zeritzi horren inguruan. Sufritzen genuen hemen. Zeritzi? Oin esan dizun horren inguruan, zela sentitu za? Ondo, bai. Holakoak entzutea. Ez que nukan txistetxo bat, txipaiuari buruz. Bera, ostia. Gaur, tamales... Txiste bati ezin diogo zetze berandoin. Argitaratu da, hau, gazte bat hilda boia brote psikotiko bat zeukana, eta... Bai, farlo partuta, zegoela, bai. Eta, erailin jaboia, eta ez dakixe. Eta, ekipo horrek, ertzainak dako izena Bizkor. Bai. Bizkor txakurri zena. Claro. Ulertzen da, ez? Ostia, a ver, ni motza naiz eta horregatik segundu batzu behar ditut bareien azteko. Nei emun 5 segundu eta, oza... Vale, ondo. Bizkor, ondo jarritako izena. Bizkor. Oso ondo, joango gara, bakizu zer dien korrido tumbauak. Pizka Magicanillo... Torico del Fuego? Torico del Fuego? Hor galdu naiz. Musika mota. Ez. Bai, korridoak. Ez, eneko onduezari gustatzen eskion korridak. Baizik eta musikeo.
Mexikoko korridoen mota bat. Pues total, Donostiko batzuk juntatu diela, eta kanta oso guapo bat egin dute horrela. Vale, esan ba hori. Hortan, Bagur. Beraien lehen kanta denez, barkatuko diogu Rafa Mora, Dani Rovira, kurduak, zein zan bestea, Stalin ez, Bakunin, eta Francisco Francoren hizkuntzan egin izana. Musa, gure aspaldia aipatzen ez dugun gainera Txinmafiako kikiliarekin batera. Osea, horrekin ja dena ona. Agur. Agur. Dime tú por qué me duele tanto este silencio, con que duela, sácame esta muela y hay penita pena que muera. No sé dónde estamos, pero siempre nos movemos. No sé dónde va este vuelo y por más que quiero no consigo entrar en este cielo de amor. Tengo en mi boca tu caramelo y si no vienes me congelo. Vendrá un mareo de esos que no veo, como cuando el viento mueve tu pelo. Se ha cerrado la puerta en mi nariz, yo he quedado fuera triste. Mi musa está muerta para mí, pero tú en el bar la viste. No sé dónde se esconde mi musa, que abusa y me usa y no sabe dónde está. No sabe dónde va. Ay, agüita, pa' este desierto, pa' los peces. Quemo dinero con mi juega, a veces soy vaquero, tras mapache ya soy el derroche, hasta que se acaba la noche. Vuelo como un cuervo por el desierto y no encuentro nada a mi alcance. No sé dónde vamos a parar este tren. No creo en el amor, tampoco creo en la fama. La tierra se queda y la vida se apaga. No creo en el amor, tampoco en tu mirada. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres, ay, vaya chama, al ángel de Ararar. Le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual, mientras tenga a mis primos y un poquito de fumar. Yepa. No sé dónde se esconde mi musa, que abusa y me usa y no sabe dónde está. No sabe dónde va. No sé dónde se esconde mi musa, que abusa y me usa y no sabe dónde está. No sabe dónde va. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabal dezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.